Zabaldugu herriko jaixen zorrerian ikerketa bat. Ikerketa horrek emaitz batzuk emotxu, eta ontsa etor urreratu gakuz Ainhoa eta Naroa kontetan ikerketa horren emaitzek. Urte askuen, Etxebarriko erreka bakotxien, igel klan bat bizi izen da. Bata, Urko errekan, eta bestie, Urkaregi. Urko errekan bizi zienak, zixotarrak zien, eta Urkaregikuek, ugalaburukuek. Ezagunek izendie, honen arteko liskarrak. Inok ez dakin unaz izan dana. Ez da nundik etozen azerriek be, baina ez ziben alkarren artien konpondu. Larogeta iruko abuztuen, Ujelen ondorixoz, Etxebarriko erreketako urek gainezka iben. Eta ondorixoz, ingurue dana apurtute gatu zan. Bai ugalaburukuek eta bai txez isotarrak be, urek erunek izen ziren euren lurretatik. Urek, talde bakotxeko kide bana, Etxebarriko zubipien lagazitzun, eta han, alkartu pauen. Urkareitzik etorrena, ugazan, eta Urkotik etorrena, zixu. Hainbeste lan alkarra zein da gero, bixen arteko harremana ez dutzen azizan. Erritxarrak, igel bixeko lako ondo eruten ziela ikusi eran, ugazizu deitzen azizien bikote honi. Egoel bixek onera iban, eta kaltie gerua eta txikisauek ziren Etxebarrin. Igel bakotxak bere taldera eta bere errekara enbiban buelta. Basek isen, talde bixek lizkarretan jarraitze dela, eta konpontzeko esperantza gitxi eguezela. Baina ez zeben alkarra sortuteko harremana galdu nahi. Gracias.